egin! Partidain bat jokatzeke oraindik ere Gabon ikus-entzuleok, baina momentuz jagoismoak bere tanto propioa markatu berri du, izan ere Osasunak jaurtiko du aurtengo txupina Sanferminetan. Bien bitartean baina Jaurlaritzan bestelako jokoa dagoela zalantzarik ez, armailak haserre bizian dauden ertzainez josiak ditu, Erkoreka jaunak baita Urkullu lehendakariak ere, ikusteke beraz Euskal Herria zeharkatzen duenean turra normaltasunez etorriko ote den, ala bestelako sorpresarik izango ote dugun. Bien bitartean, esan da bezala, partidak aurrera jokatzen du, argi ez dugu momentuz, Gipuzkoan zein Araban zer gertatuko ote den, 15.000 botoko aldea du oraindik ere, Maialen Iriartek eta Eusko Alderdi Jeltzaleak Eider Mendozaren hautagaizari eusten dio, PSren babesarekin zer egingo ote du Elkarrekin Podemosek. Alderdi Popularra momentuz kanpoan naiz eta Gipuzkoa kirolak eskuratzeko saiakera egin duen eta gustatu zaigu Koldo Martinez Geroa Baiko hautagaiak Iruñerako egindako proposamena, izan ere 27tik 3 zinegotzi besterik ez dituen arren bere hautagaitza aurkeztu du hasiron ateratzen ez baldin bada herria salbatzeko helburuz. Momentuz baina partida hainbat batera jokatzen ditugun honetan eta turra gerturatzear den honetan ikusteke azken minutuetan zer nola jokatuko diren partida ezberdin hauek edo nola ere aizue hainbat kontu baditugu bestela ere ekartzeko gaur geurean izan ere Elordik txapela eraman du eta besteak beste zorionez Euskal Herria zuzenean bezalako festival batek berriz ere batuko ditu mugaz bateko zein pentsakera hainbatetako Euskal Herritarrak gaztea gehienak noski baietz.